Gu Immaculada Tolosako ikastolatik gatoz, eta aukin den proiektu da torre hidroponika bat, pertsona bakoitzak bere etxeen landarek eta barazkik hazial izateko, eta baita bizi osasuntsugo batean emateko, eta baita beste bezero segmentu bat izango litzeke produktorako azkenen toki oso gutxin produktu asko azideikerako, eta baita ure eta mantenu gai diferenteek murrizten launtzen du. Hau da raka, kalistenia pizka bat egiteko eta funtzio asko gehiago dauka. Hemen kalistenia da fondoak ere bai egiteko, eta hemen jartzeko barra eta egiteko zentadilla eta segurua da plan. Hartzen duzu, egotzen, zentadillak egiten duzu, guztia guk egin dugu klasean, soldatu dugu, moztu dugu guztia eta horrela gerotu da. Gu gatoz Donostitxikan eta gure enpresia da aurrak eta ikasteko historian inguruan modu interaktibo eta pedagogiko baten, desberdin baten erabilitza realitate virtuala eta antiojo honekin como estendaixo desberdinak doz eta hemen gauzak ikaste horren inguruan eta. Hau bizkat da, justoan Frantziako iraultzan inguruan, ze gilotina bat agertzen da, Frantziako banderia eta horixe. Ari gera ikasten merkataritza, eta egin dugu aplikazio bat, nun halko dituzun ikusi herri kirol ezberdinetako informazioa, eta baitere egongo daude sekzio ezberdinak. Nun halko dituzun sarrerak erosi, eskupilotarako, aizkora probatarako eta baitere jarri dugu egutegi bat, nun egongo diren herri ezberdinetako festak, adibidez oain jarri dugu inauteriak. Gu gara San Beator sopuertakoak eta egin dugu, pasatu dugu konbustioko moto bat, moto elektrikora. Ni automozio estudiatzen ari naiz eta gero ere daukagu Pablo hemendik ere ikasten dagoela. Eta orduan bi gauza konpenetratzen dira motoa egiteko, eskatu digu baina atera da ondo. Mondragoi Goi Eskolak Politeknikotik gatoz, da hau da zuten aurkako sistema bat. Da honek azken egiten dabena da, dekoz bi sentsore CO2koak, da sentsoriek detektatzen dabia ernun daben zua. Da horrei, depende hori, hartukau da argiekin esango txuk nundik urten. Alkozan baipini hau eskala handizan, lantegi baten, eta seguramente honek bizitza ugari salbatu.